Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Hainbat arlotako ikasteko egoerak eta unitate didaktikoak plataforman nola integratu ikusiko dugu bideo honetan. Horretarako, ezinbestekoa da liburu editatu baten gainean lan egitea. Liburu editatu batera sartzean, eskuinean gehi botoia ageri da eduki berria gehitzeko. Gehi botoian klik eginez gero, bi aukera dituen menu bat agertuko da. Sortu, ikasteko egoera bat hutsetik diseinatzeko. Eta gehitu liburutegitik. Bigarren aukera horren bidez, zure liburutegian duzun beste FanFest liburu bateko ikasteko egoera bat edo zuk aurrez sortutako ikasteko egoera bat gehitu dezakezu. Gehitu liburutegitik aukeran klik eginez gero, leiho berri bat irekiko da, eta aktibatuta dituzun liburuetako unitateak agertuko dira. Baita zuk sortutako beste batzuk ere. Goiko aldean bilatzaile bat dago beste ikasmaila. Irakasgai edo liburu batzuetan zuk txertatu nahi duzun ikasteko egoera bilatzeko. Ikasteko egoera bat gehitzeko, hautatu izenburuaren ezkerraldean dagoen laukia. Azkenik, egin klik gehitu botoian, beheko eskuineko aldean. Gogoratu ikasleek zuk txertatutako ikasteko egoera edo unitate berriak ikusteko eurek ere aktibatuta izan behar dituztela liburu horien lizentziak plataforman. Hurrengo tutorialera arte.